ura da, gu gara. Plastiko puxka bat zorura eroriz gero, urak ibaira eramango du. Eta ibaiak itsasora. Euri-urek ur jariatzea sortzen dute. Alegia, lur gainetik doan ur korrontea, eta bidean aurkitzen duen oro garraiatzen du. Korronte horrek plastikozko gauza txikiak ere badaramatza. Eta euri-uren estoldetatik ibairaino heltzen dira. Ibaian, arrastatutako hondakinok ibai landarerian trabatzen dira, edota lurrean metatu, natura kutsatuz. Eta horietako hondakin batzuk itsasoratu egiten dira, ekosistemaren kalterako. Plastikoak eta hondakinak ondo kudeatzeak Gure urei mesede egiten die.